proiektu hau aurkeztea gatoz, ekintzailitza iraunkorra, EduCop izenekoa da. Eta proiektu hau mugaz gaindiko proiektu bat da. Hau da, Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian alegea lantzen, Antik eta Talaios Kooperatibaren eskutik, bai, gu Talaios Kooperatibakoa gea, ni Mati naiz. Eta, bueno, asmo izango da, pixkat, ekintzailitza iraunkorrari buruz hitz egitea. Bai, bakitzuek, ekonomia arloan eta aritzen zeratela, bai, orduan, bueno, arlo bat da ekintzailitza iraunkorrena edo enpresa iraunkorraren munduarena, bai, orduan, asmo izango da, tailer honetan, pixkat ikustea edo ezagutzea ekonomia iraunkorra zer den, enpresa iraunkor bat zer den, eta horren baitan mugitu eta ikustea ze aukerak emate dizkiguten eta ze arlotan edo mugitzen dien. Orduan, pixkat dinamika zenen izangoen azalduko izuet, lehenengo zati honetan azalduko izuet pixkat, eta hitz egingo dugu zuen ekarpenarekin batea, enpresa bat nola irudikatzen dezuten, zer den enpresa bat, nola irudikatzen zuten enpresa bat. Gero, ikusiko ditugu hainbat lizentzia mota, lizentzien munduan sartuko gara, eta ikusiko dugu ze lizentzia mota dauden, ze aukera eskaintzen dizkiguten lizentzia ezberdinak, eta gero ja bukaeran sartuko gara enpresa iraunkorraren baitan, eta ja definituko dugu zerren enpresa iraunkor bat, eta ja bukatzeko aurkeztuko dizuegu ekonomia iraunkorreko proiektu bat. Pixkate zuek saltxatzeko eta ezagutzeko gehiago arlo hau. Orduan, zerekin hasi aurretikan behar ditut bi bolondrez egin barko dutena marrazki bat. Jarriko dira aparte, hor txokoan atzean, eta egin barko dezuten gauza bakarra da marraztu. Gaia librea da, gaia bakizute dela enpresa iraunkorra, orduan, arlo horretatik jo dezakezute, baina egin barko dezutena da marrazki bat. Dakazute denbora librea, gero jarretuko gu bitartean. Orduan, bi bolondrez behar ditut, zuek biak, perfecto. Jarri zaitezte hor atzean txokoan, ez dakit baitu zuten horriren bat bestela hartu eta boligrafoak ere bai. Ados? Perfecto. Enpresa bat definitzeko gai izango zinakete? Ekonomia arloan ari zarete, zer da zuentzako enpresa bat? Edo zer, ekoizpenan eta banaketan aritzen den pertsona multzo bat eta gauza bat eta produktu bat edo zerbitzu bat zailatzen dena sartzen kontsumitzaileei, familiei. Ados? Beste bat? Zer egiten du enpresa batek edo... Nola? Ondasun eta zerbitzuak ekoitzita banatu. Gehiago? Ze asmo izaten dute orokorrean edo nola ikusten zute? Enpresa batek ze asmo izaten du? Bere etekinak? Nola? Errentagarria, bai. Gehiago? Enpresa beti dira multzo batekoak, norbanakoak bai badaude, ez? Nola? Genetik. Ekoizpena tresna, produktua, zerbitzuak, etekina errentagarria. Ezagunen bat bakazute enpresa bat hasi duna edo negozio eredu bat hasi duna, bakazute? Ze enpresa badaka o autonomo bezala o enpresa badaka? Zertan ze ekoizten du edo ze zerbitzu? Gauza asko esketan. Janaria eta elaboratuak. Janaria alroan. Bestetik? Zakazuten hor gehiago familian edo bizilagunen bat edo enpresa bat duena edo... Autonoma da, Zertan egiten du lan? Arkitektoa, hori da beste eredu bat.
bai? Besterik? Ez? Gaude azkenean eredu desberdinak, bai. Bi eredu, adibidez, enpresa bat, negozio bat hasten duna, eta bere karguan langilea dituna, edo ere bai autonomoak beraien lana, beraien produkta edo beraien zerbitzua eskaintzen dituna, bai, arlo edo mota askotako ekintzailetza motak daude, bai. Pixkat, sarrera bezala, enpresa bat zer den gutxi gorabehera bakazute edo buran bakazute oinarri hori, orain ikusiko eguna da, pixkat konparazioa egiteko, bai, enpresa bat irudikatuko dugu kirol talde bat bezala, bai. Hemen dakagu adibideat arraun talde batena, izan ziteken edozen arraun talde, bai. Guk hartu dugu eredu hau, baina kirol talde batean azkenean hainbat ezaugarri daude, bai. Ze kirolea dedikatzen dien, kasu honetan arraunketan, bai, baina badaude ere bai futbol taldeak, saskibaloi taldeak, eskubaloi taldeak, ez? Hainbat eta hainbat kirol, orduan, kirol taldeak, bai, sailkatzen dira beraien arloaren arabera, enpresak bezala. Bai, gero estetik, ze kategoriatan zentratzen dien. Senior kategoria, bai, zaiteke bat, gero enpresan ze noren enfokatzen dien, edo ze herrira bakarrik zentratzen diren, adibidez, edo eremu esparru jakin batea, Euskal Herri maila, Gipuzkoa maila, Estatu maila, bai? Gero, generoa, kasu honetan emakumezkoen taldea izan ziteken bat, enpresen kasuan ere bai, izaitezke enpresa talde bat, bai, langileak ditun, edo autonomoen kasua, eta gero langileen barruan ere bai, egoten dira emakumezkoak, gizonezkoak, batzutan gehiago emakumezko edo gizonezko, bai? Gero, enpresak eta kirol taldeek dutena da izena, bai, beraien marka edo beraien izendapena, bai? Kasu honetan Lapurdiko arraun taldea, eta gero lorpenak, bai, kasu honetan arraun talde batek izan ditzaken lorpenak, zenbat bandera irabazi dituen edo sailkapenean zenbagarren geratu den denboraldian zehar, baina enpresa batean ere bai badaude lorpenak, ez? Izan daitezke hor ikusi egun errentagarriarena, zenbat urtean zenbat etekin izan dituzten, izan daiteke lorpen bat, edo zenbat bezerorekin aritu dien lanean, bai? Horren ere bai lorpenak daude hemen, eta gero, beste hainbat eta beste hainbat gauza, bai? Nun egiten duten lan, ze zentrotan, ze espaziotan, ze eremutan, bai? Orduan pixkat simil hori irudikatzen. Bale, orduan, kasu honetan, enpresa batek, ikusi ditugu zer den enpresa bat, ze ezaugarri enpresatek ze ezaugarri ditula uste duzue, bai, eredu hori oinarri hartuta, aipatu ditugu batzuk, beste batzuk? Handia txikia den. Adibidez, handia edo txikia den, bai, ea langile asko ditun edo ez, bai, izan daiteke ezaugarri bat, ondo? Gehiago? Enpresa mota den. Adibidez? Kooperatiba. Hori da. Adibidez, bai, ze entitate mota den. Gehiago? Ze sektoretan egiten duen. Bai, zaiteke beste bat, zein sektoretan egiten duen lan, bai. Ea zerbitzu bat edo produktu bat saltzen duen adibidez ere bai, ez? Gehiago? Nola? Produktu mota. Ze produktu mota saltzen duten, bai, ea dedikatzen dien arlo jakin batea edo produktu horien barruan, gauza bat edo gehiago saltzen dituzten, ez? Bale, hori dira adibide batzuk, bai. Azkenean ikusteko enpresa batek enpresa bat besteengandik bereizten diela, bai? Eta horren barruan dituzten ezaugarrien arabera azkenean diferentziatzen dira besteengandik, bai? Eskatzen dituzten zerbitzuengatik, produktuengatik, enpresa motarengatik, azkenean denak dira desberdinak, bai? Nahiz eta batzutan antzeko iruditu. Orduan, ez dakit ezagutzen zuten hau, bakizute zer den? Canvasa ez zuten izentzun? Ez? Bale, Canvasa da enpresaten negozio eredua adierazteko, modu simplifikatu batean irudikatzeko plantilla bat edo modu honetako plantilla bat, bai? Bertan, egin daitekena da enpresa batek, bai? Zein negozio eredu jarraituko duen, hau da, enpresa bat hasi behar bali maiagun adibidez edo hasi nahi bali maiagu, hau izan daiteke lagungarria zehazteko
enpresa batek, gure enpresak adibidez, zein ezaugarri izango ditu, bai, ze salduko egun, nori, nola, ze enpresa mota izango den, zein ez, eta estetik bai laguntza digu definitzen zein izango den gure enpresaren norabidea edo gure izatekoa, bai. Canvas ereduak ditu hainbat atal, hemen ikusten dituzuten atalak, azalduko dizkizuet pixkat gainetikan modu orokorrean bakoitza zertan datzan eta ze definitzen duen, bai? Eta eredu bezala hartuko ditut bi enpresa, bueno, bi negozio eredu, pixkat irudikatzeko eta lan ildo hori jarraitzeko, bai. Batetik, ezagutzen zute, adibidez, zituen pasta obradorea ezagutzen zute? Bai, ez? Horretan dago. Eta gero, bestetik, beste eredu bat, janaria arloan bai deikatzena, telepizza ezagutuko ez dute agian ere, bai, ez? Bale, dia bi eredu, biak dedikatzen dira janariaren arlora, baina bakoitza daka bere ibilbide propioa, bai. Orduan, bi adiba hauek oinarri hartuta, zer saltzen dute? Adiez, zituenek zer saltzen du? Pasta, ez? Mota ezberdinetako pasta mota, makarroietatik hasi eta lasainara edo dena delakora. Telepizzaren kasuan zer saltzen da? Pizza. Gehien bat pizza eta gero postreak edo dena delako ere bai. Bale, kasu hauetan zer da saltzen duten ardun? Janaria, bai, produktu bat saltzen dute. Bai, enpresa guztiek saltzen dute produktu bat? Adibidez? Zerbitzuak ere bai saltu ditzakete, ez? Aholkularitza o formazioak edo dena delakoa, ez? Orduan, kasu honetan lehenengo puntuan definituko genuke gure enpresan zer salduko dugun, bai? Produktu bat, ikusi ditugun eredudan bezala, janaria, bai? Edo zerbitzu bat. Kasu honetan, askotan ez dela tangiblea delako norberaren ezagutza beste bati saltzea edo dena delakoa. Bai, orduan, lehenengo puntu honetan definitzen dugu zer saltzen den. Bale, bigarren puntua, zein dira bezeroak? Hemen definitzen duguna da, zein norengana joko egun gure produktua edo zerbitzu hori saltzeko. Zitueneren kasuan, bezeroak zeintzuk dira? Gehientuak, bere edozein. Berez edozein, bai, helduak edo berez zabalduta dago, ez? Pasta nahi duen hortara, ez? Zango litzateke pasta gogoko dutenek edo pasta jan duten horiek, ez? Telepizzaren kasuan? Berdina, batzuk gazteak bai entzun etortikan. Bereziko zenukete? Bai? Zergatik? Ez du zertan. Normalean telepizzara jende gaztea, Eta arrazoia zen izan daiteke? Nola? Merkia. Bai, hori izan daiteke beste gauzetako bat, bai, guk jo nahi egun bezeroaren arabera, ere bai, prezio bat jakin bat edo bestea jakin dugu. Zergatik, normalean gazteok diru gutxiago izaten dute, edo almen ekonomiko gutxiago izaten dute, orduan, tarjet bat izan daiteke, ez, gaztera bideratzak gehiago kasu honetan. Bale, orduan, bigarren puntu horretan definitzen dira zeintzuk izango diren gure bezero potentzialak, nora joko degun bereziki. Bai, adibidez, aurratzekoaren adibidean, zure aita esan zu arkitektoa dela, kasu horretan bezeroak zeintzuk izango ziren. Adibidez, enpresa batzuk eraikina egiten dituztenak, edo igual etxe bat berritu behar dela, edo igual etxe egitea oso behar direnean, horiek ere izango zen. Hoi da. Kasu honetan, bezeroak ez dira publiko orokorra, baizik eta sektore jakin batean lan egiten duten edo enpresa edo norbanako, ez? Edo negozioak, ez? Azkenean. Bai, ordan, azkenean bezeroak izan daitezke mota askotakoak, gazteak, helduak, denak edo profesionalei zuzendutako zerbitzu bat, ez? Gero beste puntuan dakagu salmenta, bai? Nola erosiko dugu gure produktu zerbitzu hori? Zitueneren kasuan, denda dakate, bai? Bakarrik denda dakate? Kotxeak da bat izte, no? Kotxak baituzte. Banaketa egiten dut ere bai? Kotxeak dituzte. Bale? Telepizzaren kasuan adibidez? Motua. Bai, dakate baitoki fisikoa, zuhun zaitezke bertara eta jan.
bai zerbitzu hori badakate. Adibidez, dago beste eredu bat, ezakit ezagutzen zuten, Lapordiko pizzak, kasu horretan, Junimartzea erostea, ere bai, dakate, orain makina dakate, baina ez dute etxeko zerbitzurik eskaintzen. Bai, orduan, hemen definitzen da, jendeak nun erosiko duen produktu hori. Zaitezke, fisiko, denda fisikoa, moto bidezko zerbitzua edo etxeko salmenta, beste eredu motarik, internet bitartez, bai, gaur egun asko internet bidez funtsatzen dute, hor ja bai modu askotakoa daude, online informazioak eskaintzen dituztenak beraien ezagutzak saltzeko, ez? Edo zuzenean bai, telepizzan adibidez eskatu dezakezu internetetik, deitu beharrean, ez? Dakate beraien webgunea eta hortikan eska dezakezu. Bai, arredoan, hemen definitzen da nola iritsiko gean bezeroaren gana, bai? Eta horre bai sartzen da gure espazio eragina, ez? Zein izangoen, baldin bada gertuko ekonomia, edo izango den ekonomia globalago bat, bai? Adibidez, zitueneren kasuan, bademakate denda fisikoa, noren gana zuzentzen dira, bereziki. Bai, bertako pertsonei, herrikoei, edo eskualdekoei, edo gertukoei, bai. Orduan, horre bai definitzen da, noren gana iritsi nahi dugun, eta noren gana ez, bai, edo nun nahi dugun eragin gure ekonomia hori. Gero bestetik dago, markaren unibertsoa, bai. Hau izango izateke definitzea, nola gure ganatuko ditugun bezeroak, hau da. Bezeroak identifikatzea gure produktua gauza marka batekin edo, adibidez, zitueneren kasuan, zer da saltze dutena? Pasta, ez? Orduan, beraien marka zein da? Pastaren mundua, ez? Osa, bakigu zituenek eskainiko digula pastarekin lotutako produktu bat, bai? Telepizzaren kasuan, pizzak, bai? Kasu honetan, bakigu telepizza lotzen dela pizzarekin, da marka bat. Adibidez, mugikorren kasuan, zenbat dakazute hemen iPhone bat, edo Appleko mugikor bat? Bale, desentek. Bale, eta Appleko bakarrik hori dakazute, edo baituzute gero beste zerbitzu batzuk ere bai, zakit ordenagailua edo ere bai, ez? Azkenean hori bai da beste marka edo atxikimendu mota bat, ez? Osa, nik saltzen dut marka bat, Applekoa, bai? Eta horrekin eroste ditut beste gauzatzuk. Zergatik eroste zute Apple eta ez beste marka bat, Samsung edo beste Oppo edo zergatik? Zer du Applek beste batzuk ez dutena? Fama, kalitatea, bai? Azkenean hor marka bat dago, ez? Identifikatzen dugu marka bat ezaugarri jakin batekin, bai? Hauekin berdin. Zituene identifikatzen dugu pastarekin, bai? Ekologikoa, pasta ekologikoa. Pero ere igual, ez dizut obligatzen, baina igual, ordenagailu erabiltzen igual behar ez iPhone bat, orduan, da obligatzen erostea. Bai. Eta kargadoreak, orain kargadoreak ez dira etozen mobilakin, orduan, obligatzen erostea kargadorea. Ados. Bai, azkenean, markarekin bai, gertatzen dena da, ez, atxikimendu hori batzutan izatea ez voluntario baizik eta behartua, ez, orduan. Bai, esan ez dute, Apple daka edo saltzen duena da kalitatea edo marka, bai? Baina gainea behartzen zaituzte kakotxartean produktu hori horretan geratzea, ez? Azkenean marka horren atxikimendua edo hori izatea. Bai, orduan, horre bai sartzen da hori, bai, markaren barruan bai sartzen da hori, nola bermatuko egun bezeroak gurekin geratzea denbora guztian. Bai, ez bakarrik sartzen egun produktuengatik, baizik eta mugatzen ditugulako beste marketara ez joatea. Gero dago, nola irabazten den dirua. Nola lortze dute dirua kasu honetan zituenek? Produktua saltzen, bai, hor garbi dago. Dirua lortze dute, saltze duten produktaren arabera, telepizzan ere bai. Bai, hor ikusten da nola lortzen duten dirua edo. Nola lortuko egun edo eskuratuko dugun dirua. Bakarrik produktuak salduz, edo ez. Nahi esan, imaginatu, zituenek erabakitzen dula, beraien pasta saltzeaz gain, pastak egiteko, ekoizteko ikastaroak eskaintzea. Adibidez, hori izango zaritzake, agian beste negozio eredu bat, dirua irazteko beste modu bat. Bai, ordan hemen, erabakitzen dena da nola lortuko duen enpresa horrek dirua. Gero, nola egiten da? Bai, gure produktu hori nola
egiten den, nola egingo dugun definitzea, ze beharko dugu. Kasu honetan, pasta egiteko, ze beharko dute zituenekoek adibidez. Irina, bai, olako material primarioak, ez? Eta hori dena, definitu behar da. Ze erosiko egun, nundikan lortuko egun, bai? Zeinekin egongo garremanetan. Nola lortuko egu irin hori adibidez? Enpresa batekin. Hori da, irina prozesutzen dira, baina hor ja ere bai sartzen erabakiak. Nun erosikoet irina? Nere bizilagunari edo supermerkatu handi batean. Bai, horre bai sartzen da pixkat ze gure ekonomia, ez, nundikan joko duen. Ekoizle txikiei laguntzea edo ekoizle handiei laguntzea. Edo produktu ekologikoak erostea edo produktu industrialak erostea. Bai, telepizzaren kasuan adibidez, industrialagoa da, ez? Esatute que el secreto está en la masa, baina masa hori bakigu nola egiten den? Ezakegu. Gero adibidez, beste zerbitzutan, zure aitak adibidez, kasu horretan, ze produktu nola ekoizten du edo nola... Berak dena da egiten, izango zen enpresa txiki bat, eta enpresa handi batek berekin kontaktatzen badut, eta sorta izango zen enpresa txiki laguntzeko. Hori da. Bai, daka bere jakintza, ez, bere arlo hori, eta kasu horretan agian sartuko ziene bai, ez dakit izango du lokal bat edo ez, edo etxetikan harikoen, ez dakit hori, baina horre bai sartuko zien gastu, ez, interneteko gastuak edo argiarena, edo, bai, azkenean, gure lan egiteko ere bai, behar ditugu material guztiak, bai. Kasuetan da, ze lehen gai beharko ditugun hori egiteko, bai. Noren gana joko egun, nola lortuko egun hori, bai, pixkat bi hauek lotuta daude. Gero, sartzen da, gobernantza. Enpresa ez zela gu, nor izango gea. Kasu honetan, zituene, ezagutzen dute zituene den gobernantza eredua nolakoa den? Bai, hori da. Kooperatiba bat da, bakizute kooperatiba batek zer esan nahi duen? Hori ez zute landu oraindik. Vale, da enpresa gobernantza mota bat, kooperatibarena, kasu honetan gobernantza mota kooperatiboak esan nahi duena da, erabakiak modu kooperatiboan hartzen direla, bai? Modu azkar batean esan da. Telepizzaren kasuan adibidez, hor ze gobernantza mota egongo litzateke adibidez. Ez? Jabe batek adibidez, hori da, enpresario batek, ez? Kontratatzen ditu langileak, baina erabaki ahalmena berea da, ez? Kasu honetan. Hori da, izango litzateke beste gobernantza mota bat? Baina telepizzan egongo dira, erabakiak ez bakartzen jabeak hartuko ditugu, ez? Egongo dira langile eskubideen atal bat edo beste gauza bat. Bai, noski hor langileen baldintzak bai hartuko dira kontutan, baina hor erabakitzen dena da, zeinek izango duen erabaki horretan ahalmena edo lehentasuna, bai. Hor azkenean, kasu honetan erabakitzen dena enpresa batek, bai, zein eredu edo zein filosofiaren baitan egingo duen lan, bai, eta askotan enpresaren izate hori dago lotuta bere kooperatiban edo sozietate anonimoan, ezakiten zuten bai, edo SL bat, bai, soziedad limitatu bat, bai, azkenean, erabaki motaren arabera, bai, definitzen zu pixka bat zure enpresak zen norabide hartuko duen, edo autonomoa izatearena, bai, azkenean hor sartzen da, zure beharraren arabera edo zure filosofia horren arabera. Eta azkenik, zeintzu diren gastuak, bai, definitzen da, zeintzuk izango diren zure gastuak. Zitueneren kasuan adibidez, bere gastua zen izangoa. Lokala, bai, makazu? Garraioa. Nola? Lehengaiak. Makinak. Energia, bai, azkenean, zure lokala edo zure produktua martxan jartzeko, ingo dituzun gastu horiek. Edo langileen soldatak ere bai, sartzen dira hor, bai. Telepizzaren kasuan, ere bai, langileen soldatak, bai? Agian hemen gehituko genuke motoarena, ez? Kasu honetan desplazamendu ere badakatelako. Orduan, hemen definitzen dena da pixka bat, zein izango den, zeintzuk izango diren gastuak, bai?
Orduan, kanbasa da pixkat laburbilduta hau, bai, laguntzen diguna definitzen gure enpresak ze bide jorratuko duen. Laburbilduta azkenean, enpresa batek ezaugarri hauek ditu, bai, batetik, daka produktu edo zerbitzua, bai, hau da, ze produktu edo zerbitzu salduko duen, gero ez dago jabetzarena, bai, norena den produktu edo zerbitzu hori, langileona da, enpresariarena da, bai, gero, ze lizentzia, ere bai, gure produktu hori nola salduko egun, nola, bai, ze motatan edo, gero ez gobernantzarena, nik uste eguna, azkenean nola antolatuko den enpresa hori edo ze gobernantza ereduren baitan, eta azkenik aberastasuna, bai, aberastasun hori banatuko da, enpresarentzat geratuko da, nola kudeatuko da hori, bai, azkenean, enpresa baten ezaugarriak dira pixkat hauek, bai, pixka dago lotuta zuek aipatu dituzuten horiekin, bai, ze mota edo beste hitzetan, baina ze mota, ze sektoretan nola egingo egun lan, bai, produktuak, zerbitzuak. Azkenean, ezakit ja hor atzetikan nola zabiltzaten marrazkiarekin. Listo? Bale, ba, etorri. Bale, nahi zute, bai, aurkeztu zer egin dezuten eta ze irudikatu nahi izan dezuten. Nik bi enpresa dedikatu dut, bi enpresa ezberdin, batek etekina maximizatzeko egiten du lan, eta orduan kontaminazioa kontaminatzen dut, zegoela etekin gehiago kontatzen dut, eta ingurunean eta kontaminatuak eta raiakin eta horrela marraztu dut, eta gero azpian beste bat etekinak ateratzen dituna, baina gutxiago, eta kasu honetan energia berriztagarriarekin, plakasolarekin, eolikoarekin, eta gero hidrogeno bat animaliak industrialikoan, eta etekinetan berriztagarriarekin. Bale, eta zu? Nik egin duen da enpresa bat modu batez funtzionatzea, edo pertsona bat historian edo ikusi dugunez, enpresek nola funtzionatzen dizuten lehenago, pertsona bat egitea gauza espezifiko bat, eta ondoren ikoiztea, hori zen, eta gero usten duzuten bidez, bide batez banaketa, eta ondoren familiei iristea. Horrela familiek dirua edo gauza baten trukez erostea. Etekina maximizatzea, hori bai, ezaugarri nagusiena. Eta hainbat merkatuetan aldi gerakon, merkatu horriko monopolizan, merkatu monopolizan, merkatu lehia perfektuan, eta bai. Bale. Bale. Hemen ditugu bi eredu, bai, aurkeztu dutena, kasu honetan pixkat enpresa arroarekin lotutak egindako marrazkia dira. Imaginatu, norain etortzen dira, hemen gelan norbait dagoen, baina beste gelakoak etortzen dira, eta nahi dutela zuen lana erosi, egin dezuten errepresentazio hori erosi, demagun, 10.000 euroren gatik. Salduko genioke beste gelari 10.000 euroren gatik? Bai. Bai? Denok? 10.000 euro. Nengo ikusiko, zenek nahi duen, edo ikusten bat bea dena alokela hoitera bakarrikan erosiko duna, ondoan bai. Bestela ikusten bat du, norbait gehiago etortzen bazen eta gehiago ofrezirroko bazian, orduan. Vale. Hori negozio ere bai. Vale. Eta demagun, eskatzen ditula beste gela batek 20.000 euro. Orduan, 20.000 eurokoa. Vale. 20.000, 10.000, dobrea. Zuek 20.000 euroren gatik bai salduko zenukete? Vale. Erabakia saltzarena 20.000 euro horien gatik zein da, zuena edo beraiena? Bena. Beraiena? Bai. Zergatik? Beraiekin dutelako? Baina gelakiak zehazte, ez? Edukiko dute parte hartzeagatik agian edukiko dute, baina gehien bat edukiko dute. Ez dakit, zuek erabakitzen zutenaren arabera? Zea dutu.
Beraiek aukatu beharko lukete edo zuek, edo denak batera. Dena, ze, igual niz nago pentsio hori ordaintzeko. Nola? Igual niz nago pentsio hori ordaintzeko. Zu ordaintzeko, baina zure ematen dizkizute 20.000 euro zuk erabakiko zenuke, beraiek edo denon artean erabakiko zenukete, ostra, pues 20.000 euroengatik salduko egon marrazki hori. Beriana. Beraiena? Bai. Zuena da, erabakia. Vale, berez bai, osea, nahi esan, erabakia jabearena da. Jabeak erabakitzen du kasu honetan, jabeak erabakitzen du ea marrazki hori beraien arauenpean, digamos, salduko duten, edo ez. Bai, erabaki ezakete hau guk egin dugu, eskubide guztiak niretzako dira, orduan, etekin guztiak niretzako dira, eta gero si eso erabakitze dut, gela manatu edo ez. Edo beraiek erabaki dezakete, bueno, gelako parte gea, gure ezagutzare bai, zuen gandik eskuratu dugu, orduan, lizentzia libre bat jarri ezakegu adibidez, orduan, erabaki ezakegu beste gelari marrazki hori ematea, bai, baina erabakia beraiena da, bai, beraiek dilako, kasu honetan marrazki hauek edo errepresentazio hauek egin dutenak, bai, orduan. Hemen sartzen dena da, ja, lizentzien kasua, bai, ezakit ezagutzen dituzuten lizentziak, lizentzia mota asko daude, agian copyright ezagutuko ez dute, edo copyright ezagutzen ez dute? Ez dute, eta Creative Commons esaten bali maizuet? Entzun bai. Entzun bai. Bai, da, beste lizentzia mota bat, bai, eserit nahi ez dute. Listo, esker asko. Hemen, sartzen dena da, lizentzien kasuan, bai, erabaki ahalmena hori banatuko dugun edo ez, bai. Hau da adibide bat, segurazko ez dut ezagutuko, Peper eta Karrot, da ilustratzaile bat, kasuetan hau da David Geua, da ilustratzaile frantses bat, egiteituna da komikia, bai, egin du komiki hau, Peper Karrot, lizentzia librean egin du, bai. Kasu honetan, Creative Commons erabilita, bere lizentziapean bere lana erabili dezakezute, eta hortikan gainea lan eratorria egin dezakezute. Bai, hau oinarri bezala hartu eta zuen komikia osatu, bere komikia osatu edo ideia bezala hartu eta hori erabili. Adibidez, zuek erosiko bazen dute Harry Potter, eta liburu hori erabili bazuen, ezakit, hartu oinarri bezala Harry Potter eta segurazki ezingo zenuketela egin. Kasu honetan, lizentzia pribatu bat dakalako, plagio izango litzateke, hori agian entzuen zute ez, plagioarena. Kasu honetan, plagio hori ez litzateke existituko, autore honek erabaki dulako bere lana lizentzia libre batean egitea. Orduan, konparaketa honetan, lizentzia librea da, frantsesez egina dago hasieran, ikusten zuten bezala hor goiko barra horretan, bai, barra txuri horretan, daude hizkuntzak, bai, ze hizkuntzatan dago itzulita komiki hau, dago 75 hizkuntzatan itzulita. Eta hori guztia lizentzia librean egina dagolako, bai, pertsonatek erabaki du, demagun, katalan batek gustatu zaio hau, ostra, pues katalan ez egingoet, eta itzuli du, eta katalan ez dago. Bai, edo japonesa, edo polonieran. Bai, kasu honetan euskaraz ez dago adibidez, baina euskaraz egin ahal izango zenukete zuek adibidez. Bai, hartu eta komikia euskeratu. Bai. Pero hor una dute eta izkio niñak, no? Porque edozenik albaduen ez dute, o profesionala bakarrik alduten. Itzulpen lan esate duzu? Printzipioz, edozeinek izango luke ahalmena hori egiteko, lizentzia librean dagoelako. Bai, horrek gero bai sartzen dena da, librea denez, denok dakagu eskuragarri itzulpen horiek, edo denok ditugu eskuragarri ekarpen horiek, eta edonork errebisatu ditzak ere bai. Orduan, zuk itzuliko bat zenu euskerara, eta nik akats bat ikusiko banu, edo ekarpen bat egin dezaken, edo zuzendu, azkenan librea da.
da azkenean Wikipedia bezala, Wikipedia ezagutzen ez dute, ez? Hor, berez, edonork egin dezake Wikipedian ekarpen bat, artikulu bat sortu, idatzi. Horre bai, berez, maltzurkeria sartu liteke. Zuk idatz dezakezu Wikipedian gauza bat, gauza zehatz baten inguruan, bai? Eta gaizki idatzi. Baina hor berez atzean, beti dago voluntario talde bat, hori zuzentzen duena edo errebisatzen duena, eta ekarpen bat egiten duena. Azkenan, librea izan da, deno dakagu bertan parte hartzeko aukera. Bai, edo ekarpena egiteko aukera edo zuzentzeko aukera. Tipo honek dirua irabazten du honengatik? Librea balin bada, tipoak dirua irabazten du? Bueno, bai, bere izena dago jarri. Bai, bere izena dago jarrita berea delako egilea, baina esan ez dute ez, bai, irabazten du, dirua irabazten du honengatik. Kasu honetan, jendeak ekarpenak egiten ditulako. Bai, badago jendea, proiektua babestu nahi duena, proiektua bizirik irauta nahi duena, eta voluntarioki ekarpenak egiten ditu. Bai, orduan, dirua irabazten du honengatik. Gero gainera, librea izan da lizentzia, jendeari aukera ematen dio, komikitan erabilitako marrazkiak berrerabiltzeko. Bai, orduan, modu honetan bai ezagutzera eramaten da. Jendeak esaten du, ostras, komiki hau marrazkiak zeinek egin ditu. Ostras, Davidek, interesatzen zait nire markaren diseinua egitea. Deituko diot eta egitea marrazki bat. Bai, ere bai bada bere lana promozioatzeko modu bat. Erabaki du lizentzia librean egitea. Eta beste hainbat eta beste hainbat aukera. Bai, adibidez, Harry Potterren kasuan, ezingo genuke ezer jaso. Bai, idazlea J.K. Rowlingek marrazki bat ikusiko bagenu liburuan, ezingo genuke hori erabili berez, ezingo genuke erabili. Bai, berak ikusiko alu, salaketa egiteko aukera izango lukelako, zeren berez lizentzia guztia bere eskupean dago, bere copyrightekin, bere baimena beharko genuke, baimen esplizitua, edo ordaindu beharko genioke kantitate bat, hori erabiltzeko, bai, hori hemen ez agertatzen, adibidez. Hau da autorea, bera aurkezten du, daka webgunea, bai, sartzen bere webgunean komikarena, hor aurkezten du bere proiektua, ekimena, ze lizentziapean dagon, bai, eta bere ikusten zuten bezala, ontara dedikatzen da. Komiki horrekin lotuta, bai, egin duen, burbuila horren barruan, lan egiten du eta hortara dedikatzen da. Eta dena lizentzia librearen baitan egin du, bai. Wikipediaren kasuan berdin, azkenan horratzen dago komunitate bat. Jendeak egiten du bere ekarpena, librea da, eta jendeak bertan egiten du ekarpena. Ze asmok uste duzue mugitzen diola kasu honetan Davidei bere lana librea egitearena? Gustatzen zaiolako. Izaitek arrazoi bat, gustatzen zaiolako, bai, gustatzen zaio komiki gintza eta nahi du bere ezagutza hori zabaldu, adibidez, bai. Gehiago? Hortugala bai ikasi, dugu beste jendeen... Bai, azkenean da ere bai, ezagutza hori, aberast jendeari aukera ematea gauzak ikasteko, ez, adibidez. Izaiz, kasuetan agian ez, baina izaitek ere bai modu bat, bai nik eskatzen zerbitzu bat edo produktu bat modu librean, nahi zelako nire ingurunean eragin edo nire ingurunari ekarpen bat egin. Ezakit hemen Oreretan, Oiartzunen, Lezon, Eskualdean, Gipuzkoan, bai? Azkenean bai da ikuspegi ez bakarrik komertziala izatearena, baizik eta nire inguruan eragitarena eta nire inguruari ekarpen bat egitearena, bai, pixkat ikuspegi hori. Wikipediaren kasuan berdin, azkenean Wikipediaren kasua, hor dakagun ereduan, digamos, helburua zein izango izateke Wikipedian adibidez. Jakintza zabaltzea, bai? Jakintza, kasu honetan, izaiteke zientifikoa edo teknikoa, ez? Jakintza tekniko hori zabaltzarena, eskuragarri jartzea modu duanean, doako batean, bai? Jendeak ekarpenak eginez, adibidez. Kasu honetan Wikipedia bai zenbat hizkuntzatan dago. Pila bat, bai? Pila bat hizkuntza pilatetan dago eta ez da pribatua, esan dezakegu. Azkenean denok egin dezakegu ekarpena eta gure hizkuntzara ekarri. Edo azkeneko ezagutzen zute Gaitu proiektua? Ez. Gaitu proiektua da
kasu honetan, ahots bidezko errekonozimendua libre egiteko proiektua, bai. Gaur egun, ia denok, askotan, mugikorra erabiltzen dugu, bilaketak egiteko ahots bidez, edo etxeko asistente inteligentea esate jago argiak piztu edo, karo, normalan euskeraz igual ez dute ulertzen euskeraz. Bale, ordan, gaitu proiektuarekin adibidez, bai, saltzen mazazte gaitu.eusen, da proiektu libreare bai, eta kasu honetan, denok egin dezakegu ekarpena, bai, gure ahotsa eman proiektuari, gero etorkizunan ordenagailuak entrenatu eta euskeraz uler dezaten. Bestela, beste enpresa pribatuetan, Alexa, Siri olakoetan, euskeraz dute ulertzen, eta normalean bakarrik hizkuntza hegemonikotan ulertze dute, ingelesa, gaztelania, frantsesa, bai? 30 hizkuntza, munduko 30 hizkuntza potentenak. Kasu honetan gaitu dekin, bai, Common Voice proiektua dela, 200 hizkuntza baino gehiago daude ja. Bai, eta horien artean bat euskera da. Bale, batetik jarraipen emateko ikusegu Daviden eredua, beste batzuk aipatu ditugu ere bai, eta bestetik dakagu lizentzia librearekin bai aritzen den beste adibide bat. Bai, ikusegu Wikipediarena, gehiago dedikatzen dena artikulo entziklopedikoak idazteaz, bai? Beste diakagu OpenStreetMap. Ez dakit ezagutzen zuten OpenStreetMap edo entzun dezuten. Bakiz dute zer izan daiteken izenarekin. Mapa bat, bai? Vale? Mapa bat da, zuk esan dezun bezala. Izenak eba izaten duen bezala, mapa irekia da, mapa librea da, OpenStreetMap. Kasu honetan, OpenStreetMap ere bai, lizentzia librearekin dago sortuta, hau da, Wikipedia balitz bezala, bai, kasuetan, edonork egin ditzakegu ekarpena mapa horretan, bai, mapa hori elikatuz, kaleetan izenak jarriz, edo denda bat erikiko bagenu, denda horretan, denda nun sortu egun, bai, adiraziz eta jarriz. Dakagun beste eredu kontrajarria edo beste adibidea da, segurazki hemengo guztiok erabiliko ez duten, Google Maps. Google Maps erabiltzen dezute, ez? Edo erabiliko zenuketen, ezakit. Ezakit nora iristeko edo erabiltzen zute Google Maps, ez? Vale. Bi eredu hori ditugu, OpenStreetMap eta Google Maps. Zer desberdintasun dago kasu hauetan? Bat irekia da, eta bestea? Bestea ez, da Googleen jabetzakoa, ez? Googleen produktu bat. Vale. Google Maps, zeinen esku geratzen da Google Mapsen garapena? Googleen esku, ditun langileen esku edo dena delakoaren esku. OpenStreetMap librea izan da, denok garatzaileak ditu, bere atzean badaude garatzaileak hortara dedikatzen dira, baina denok egin dezakegu ekarpena. Mapan ekarpen bat egin dezakegu, akatsak zuzendu, bideak gehitu, Google Mapsen esku dauden mapak azkenean Googleen garapenaren esku geratzen dira, hau da. Gertukora joan da, imaginatu. Guk, gure herrian, ekarpena egin nahiko bagenu, adiez, horretan, edo jartzunen, ekarpena egin nahiko bagenu, eta gure auzoaren, ezakit, imaginatu, farola guztiak mapan adirazi, ekarpen hori egin da izango genuke. Imaginatu, hau da oso friki adibidea, baina edo Google Mapsen adibidez hori ezingo genuke egin. Google Maps da mapa global bat, enpresa global batek zuzendu da, orduan, gertuko da zuzendutako gehigarriak edo ekarpenak, Googleen esku geratzen dira bakarrik, guk ezin egoneko ekarpenik egin. Berdin, berrerabilpenean. Aurretik ikusi egun adibidean, Davidena, esan dugu, komiki librea da, denok erabili dezakegu, denok hartu dezakegu oinarri bezala, eta euskeratu nahiko bagenu, euskeratu. Hemen berdin, guk mapa erabili genezake, OpenStreetMap erabili genezake, gure negozio eredurako, hori oinarri hartu, eta mapa horretan oinarrituta gure gauza estrak gehitu. Mapa horretan nahi dizkiogu gehitu, puntu batzuk, hola pixkatera kargarriago egiteko, egin genezake. Googleekin hori egin ezingo genuke egin. Delako, zerbitzu pribatu bat, enpresa jakin batena, eta segurazki horren erabilpena egin nahiko bagenu,
lizentzia bat ordaindu beharko genioke Googleri, edo ez dakit ze balintza izango ditun zehazki, baina Googleen gana jo beharko genuke. Hemen, lizentzia librea izan da, hartu dezakegu gure proiektua sustatzeko, bultzatzeko, eta gainera ekarpena egiten diogu OpenStreetMapsi. Eta pixka berriro errepikatuta aurreko puntuan ikusi eguna, azkenan hemen esatzen dira, produktua, jabetza, lizentzia, gobernantza, aberastasuna, enpresa iraunkor batek kontutan hartzen ditun irizpideak azkenean. Orduan, laburbilduz, pixkat puntu honetan ikusi eguna, batetik izango genuke, hasieran aurkeztu diguzuen marrazkian, desberdintzea zen erabilera egingo dugun, adiez, marrazki horietan, erabileraren propietateak eta ekoizpen propietateak, hau da, nordun erabaki ahalmena marrazki horien erabilera egiteko, eta ekoizpen propietateana, zeinek erabakitzen duen, hori nola egin, nola gauzatu, nola zabaldu, pixkat desberdintasun hori. Gero dago, jabetza kolektiboa eta jabetza individualarena, hau da, zerbitzu bat izango den librea, denok erabilia izateko, edo izango den bakarrik nire esku dagoen irizpide bat, hau da, nik erabakitzen zuk erabilia izango duzun, edo bestak edo bestak ez, edo jabetza individuala eta kolektiboa. Eta gero azkenik ikusi egun copyright eta copyleft. Copyright da lizentzia pribatiboena, hau da, copyrightekin markatu. Niretzak goretzen dut dena, hau da, nire eskutatik pasarko luke zuen erabilera, hau da, segurazki niri baimena eskatu eta, ezakitzen bat euroren truke, emango izut baimena hori erabiltzeko, edo zuzenan ez dut utziko, nik eskaintzetelako zerbitzu hori. Eta gero kontrajarri bezala dago copyleft. Onartzen dut beste batzuek nire datuak erabiltzea, datuak edo zerbitzua edo produktua erabiltzea, osatzen dituzten bitartean. Hau da, zuek erabili dezakezute Davizen komikia, OpenStreetMap, erabili dezakezute Wikipedia, baina beti ere ekarpen bat egiten badiozute ere edo ez, zuzergatik, baina ekarpen bat egin diezaiokezute, euskeratu, marrazki horiek erabili bazuen aurkezpenetan erabiltzeko adibidez, imaginatu, edo dena delakoa, Orduan pixkat laburbiltzeko puntu horiek. Orduan, laugarren puntu honetan, bi puntu gatzen zaizkigu, laugarrena eta hurrengoa bosgarrena, hemen definituko eguna da enpresa iraunkorra zer den, Pixkat aurretik ikusi egun guztia, irudikatu ondoren, aztertu ondoren, definitu ondoren, enpresa iraunkor bat izango izateke hemen ikusten zuten hau, ingurumenaren babesa, eraginkortasun ekonomiko eta justizia soziala bateratzeko ahalegina egiten duen garapen politika bada. Egungo belaunaldien beharrei erantzuteko, etorkizunako belaunaldiek beren belaunaldiak asetzeko duten gaitasuna arriskuan jarri gabe. Hau da, kontutan hartzen du, ez bakarrik norberaren garapena edo enpresaren garapena, baizik eta ingurukoei nola eragingo dien, eta gero etorkizunean ea hori nola eragingo duen kontutan hartzen da. Eskuinaldeko grafiko horretan irudikatzen da enpresa edo negozio iraunkor batek dituen 3 atal nagusi. Borobil, berde, gorri eta more horietan bereizten dira. Horiek dira 3 zutabeak enpresa iraunkor batena edo negozio iraunkor batena. Batetik goian dakagu ekologikoa, hau da, kontutan hartzen du bere negozioak edo bere produktuak edo bere zerbitzua saltzerakoan edo ekoizterakoan nola eragiten duen ingurunean, ea kaltegarria den edo ez, kasuetan iraunkor izateko kontutan hartzen du modu ekologiko batean. Gero ezetik dakagu gorrian aspektu sozialarena, hau da, gure produktua edo zerbitzua nola eragiten dion edo ze ekarpen egingo dion gizarteari edo gure inguruko taldeari edo gizabanakoei. Eta gero ezetik dakagu alderdi ekonomikoarena, hau da, gure negozio eredu hori nolako izango den, ze hartuko egun kontutan, nola jasoko egun diru hori, zertarako, nola. Eta gero, guztien uztarketarekin ditugu beste varianteak, batetik aldo ekologikoa eta soziala kontutan hartuta, bizigarria izatea proiektua, ekologikoa eta ekonomikoa kontutan izan da bideragarria izatearena, eta soziala eta ekonomikoa kontutan hartzeakoa berdintasunarena, demokratikoarena. Eta denak batuta izango genuke enpresa edo negozio iraunkorraren definizioa, Baina 3 oinarriak izango dateke hori, ekologikoa, soziala eta ekonomikoa kontutan hartzarena. Azkenean, guregatik, guretzat eta ingurukoetzat
sortzeko eredua. Vale. Orduan, pixkat definizio hori izan da, zuentzako nola irudikatuko zenukete enpresa iraunkor bat. Edo bakazute buruan eredurik negozio iraunkor bat bilatzen duena, bultzatzen duena? Adibidez, jostailuak egitea, zabor eta bidaltzen diren objektuen bitartez, eta 110 lortzen den dirua edo gauza benetikoen joatea. Izaiteke bat, bai? Hartzezulako kondutan batetik zure etekinak nola biratuko dituzun eta ze ekarpen egingo diozun inguruari. Izaiteke eredu bat, bai? Lapurdiko pizzak. Lapurdiko pizzak, zergatik? Hartzen duen gazta edo relakado dena ekologikoa, ere soziala da, ezaguna da erreteria eta jende asko erosten du eta parte ekonomikoa, behintzat dirua irazte dute eta etekinak hartzen horrek. Pero ere pentsatu dute, azkenean igual zukaz ez daude eramateko pizza, noiz bat itxita dagoen azean, horre hartzean dudan, reduzitzen dute kotxean eta kontaminatzen dutena. Bai, azkenean kontuan hartzen da, hori da, jasangarritasuna, iraunkortasun hori, bai, hori da. Besterik? Bai, azkenean, eredu asko daude, horiek dira batzuk, gero ikuskegu non topatu ditzakegun ereduak, baina azkenean alderdi horiek kontutan hartzen baldin baituzte, bai? Edo zuek proiektu bat aurrera eramango baldin bazuten noiz baite, hiru alderdi horiek kontutan hartzen baldin dituzute, azkenean da enpresa iraunkorraren filosofia horrekin lan egitea eta ez bakarrik hasieran aipatu egun bezala errentagarritasuna edo etekina bilatzarena, baizik eta gehiago ere bai, gure inguruan eragitea, ez bakarrik arlo ekonomikoa ikusiz edo hori aztertuz, baizik eta ere bai, nola eragingo duen edo ze ekarpen egingo diogun gure gizarteari edo gure ondorengoei ere bai. Azkenean, helburua ez delako gure lurra txikitza, baizik eta gure lurra baliabide hartu, baina ekarpen egiteko eta ere bai ingurua babesteko. Vale. Kasu zeutak azalduko dizkizuegu azkeneko puntu bezala. Badago webgune bat deitzen dela Batura, bai? Batura.eus, eta mapa honetan biltzen dira Euskal Herri mailan, bai? Dauden enpresa edo negozio iraunkor ereduak, bai? Oraintxe bertan garapen fasean dago, hobetzen ari dira, baina webgunean sartzen baldin bagea, bai? Hau da, Baturaren webgunea, agertzen dira hor ikusten dituzuen bezala, hainbat puntu, bai? Nik zuma egiten baldin badet, ditzen dira eta ikusten zute puntuak zabaltzen dira. Ikusten zuten bezala garapen fasean dago, gehien bat Gipuzkoa mailan ikusten dira, iparraldean ere bai, Nafarroan gutxiago, baina garatzen ari den proiektua da, zeren hemen asmoa da ikusgarritasuna ematea negozio mota hauei, bai, iraunkorra diren negozio mota hauei, eta mapa zabaluta ikus dezakeguna da zehaz mehatz non kokatzen diren enpresa iraunkor horiek, ze arlotan egite dute lan, bai, ze sektoretan egite dute lan, ikusi egun bezala, ze produktu edo ze zerbitzu saltzen dituzten eta zergatik baratu diren iraunkor bezala. Bai, azkenean mapa honetan agertzeko kontutan hartzen dena da, irizpide batzuk hartzen dira kontutan, bai, ikusteko enpresa edo negozio hori iraunkorra den edo ez, eta irizpide horiek betetzen dituzte, mapan agertzen dira. Bai, irizpidea dira azkenean guk aurretik ikusi ditugun horiek, bai, eta beste batzuk ere bai, baina orokorrean irizpide horiek betetzen dituzten, eta mapa honetan irudikatu ditzakezue dauden, Euskal Herrian dauden ez denak, bai, zeren denak oraindik zabalpen fasa dago, orduan enpresekin ari dira harremanetan geroz eta gehiago batzeko edo ez, bai, irizpide kontutan hartzen baituzte behintzat. Orduan, asmoa da mapa hau elikatzea eta osatzen jutea pixkanaka Euskal Herri mailan dauden enpresa edo negozio iraunkor horiek irudikatzeko. Aporte bezala, hemen ikusten zuten mapa hau OpenStreetMaps du oinarri bezala, bai, orduan, ikusten egun ereduan bezala, OpenStreetMaps
librea librea denez, bai, erabili izan da proiektu hau aurrera eraman ahal izateko, adibidez. Google Mapsekin hori ezingo litzateke egin, edo egin ahal izango bagenu izango litzateke, lizentzia bat ordainduta edo dena delakoa, baina mapa hau da OpenStreetMapsen mapan oinarritua, eta ikusten zuten bezala, elikatu da kasu honetan negozio iraunkorrak edo enpresa iraunkorrak irudikatzeko kasu honetan Euskal Herri mailan. Baina hau egin ahal izango litzateke mundu guztian edo Europa guztian edo dena delakoa. Gero ez dakagu, hemen zabaldu dizuet OpenStreetMaps, bai? Hau da OpenStreetMaps webgune ofiziala, bai? Eta ikusten zute hau da mapa bat, hemen bai Google Mapsek bezala funtzionatzen du. Mapak aldatu daitezke, bai, kasu honetan hori agertzen da, baina mapa fisiko jarri daitezke edo bide mapa jarri daitezke, orduan hemen ekarpenak egin daitezke eta hau erabili Google Maps erabiliko bazen dute bezala, OpenStreetMaps ere bai badago, eta gaina librea denez, aukera dakagu, gero, mota honetako proiektutan erabili ahal izateko, bai. Baturaren webgunean sartuta pixkat azaltzen da proiektua zertan datzan, eta gero, ze aspektu hartzen diren kontutan Baturako webgune honetan hori egiteko, bai. Eta gero dago aukera parte hartzeko, bai, enpreserak eta aukera beraien proposena bialtzeko, eta gero aholkularitza prozesu baten bitartez, gero erabakitzen da mapan gehitzea edo ez. Eta gero, hemen ikustu daitezke gehituta dauden proiektu guztiak, bai. Hemen ikusi daitezke. Orduan, animatzen zaituztegu webgune hau ikustea, bai, horrendik esan bezala, garapen fasean dago, bai, horren, gehitzen ari dira proiektua, baina batura.eusen sartuta, aukera izango zerukete proiektua ezagutu, ze enpresa edo negozio eredu dauden ikusteko, eta jarduera interesgarri bezala, adibidez, eredu desberdinak hartu eta konparatu. Bai, zergatik den iraunkorra, zergatik ez, zergatik erabaki da iraunkorra izatea, zergatik ez, eta hori ikustea. Bai, hau da berdina, Baturako mapa, baina pixkat aurkezpen formatuan. Ikusten zuten bezala gehien bat Gipuzkoan identifikatu dira orokorrean, baina gehitzen diren proiektua dira. Bereziki Donostia aldean eta Baiona aldean zabaltzen dira, Hiriburutan gehien bat, Araban eta Iruñan edo Nafarroko kasuan bezala, bai? Eta hau izango izateke proiektua. Eta proiektu honen asmoa da ere bai, mota honetako negozio ereduak zabaltzea eta ezagutaraztea, pixkat enpresa iraunkorraren horrekin lanean egiteko. Ados. Bale, honekin bukatutzat ematen dugu aurkezpena. Ikusi egun bezala, saiatu gea azaltzen negozio iraunkor bat edo enpresa iraunkor bat zertan oinarritzen den, zertan bereizten den beste enpresa edo negozio eredu batzuetatik, eta helduko proiektu honekin nahi duguna da pixkat zabaltzea enpresa iraunkorraren edo negozio iraunkorren ideia hori, azkenean uste dugulako dela gure ingurunean, gertukoenean eragiteko modu bat. Vale.